Gaur hemen elkartu gera Tolosako herritarrak, hemen Tolosan bizian eta Tolosalden bizian saharabiarrak, ba aldarrikatzeko orain dela gutxi lurralde okupatutan preso politiko sahararrak torturatu eta izan dialako, horreatik gaude hemen aldarrikatzeko hori. Esamarrakat aurrerakuntzak ta egon diala, aurrerapenak ta egon diala, baino nire ustez dena trampa dela, zen nahi duena dain aurrerapen hoikin saharabiarrak mantendu errefuxiatun kanpamendutan, behiek nolabait behin betiko bertan gehatzeko. Ta, nolabait ezkutatu ite dituzte ba, behien arrazoiak eta behien borrokatzeko eskubidek eta zapaldu nolabait. Esan beharra dago, babesa hain materialdek eskantza iguela, oin artean Euskal Herria nabarmena da, Espainiako beste hainbat tokitan ebaita laguntza eskantza iguela, eta eskertzekoa da. Baino, ebaita egia da, nazioarteko erakundeek, eta beti nola behin, ez zien interesatzen gure kasuak ba, baztertu iteguela nola baita.